Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri eta eskerrik asko 75. Helduen mailako dantza solte txapelketara hurbildu zareten guztioi. Ea txapelketa aurrera joan ala, plaza zertxoet gehiago betetzen joaten den, baina hementxe gaude goxo-goxo. Ereintza dantza taldeak antolatu du txapelketa beste urte batez, aipatu bezala, 75. Erraz esaten da. Gaur 7 bikote arituko dira helduen mailan, txapelak lortzeko lehian, eta zozketa bidez erabakitako ordenean. Epaimahaia nire aurrean dut, baita zuen aurrean ere, zuen eskuinetik hasita, Ane Antza, Estela Torresagasti eta Carlos Sarriegik osatuta. Idazkari lanetan berriz, Esti Iturria ariko da. Bestalde, ezin musikari gabe dantzarik egin, eta Ereintza elkarteko txistulari taldea izango da, fandango eta arinarin doinuak jotzeko arduraduna hemen atzean dauzkagunak. Beraz, antolatzaile, parte hartzaile guztientzat, ezer baino lehen, txaro bero bat eskatuko dizuet. Eta orain bai, pres gaude, bikote parte hartzaileak ezagutzeko. Ezer baino lehen, bikote guztiei holtzara igotzeko eskatuko diet, eta aurkezpen gisa, bikote bakoitzak fandangoko bina pausu dantzatuko ditu. Kasu honetan, eta gaztetxoen mailan ez bezala, kasu honetan puntuagarriak izango dira, oraintxe bertan ikusiko dituzuen aurkezpeneko pausu hauek ere. Beraz, mesedez, igo daitezela parte hartzaile guztiak holtzara. Hori, fuerte! Eta jarraian, banan-bana, edo bikotez bikote joango gara, eta dantzatu bitartean, aipatuko dizuet, bai ezagutuko duzue bai ordena, eta baita bikoteen izena-bizenak ere. Presto bete, nahi duzuenean. Azpeititik eta Legazpitik datoz, Hegoa, Aizpuru
Eta behin aurkezpenak eginda eta lehen puntuak bilduta, epaimaia prest dagoenean ekingo diogu bikotekako erakustaldi eta txapelketari. Orain bai, lehen bikotearen txanda, Egoa Aizpuru eta Irati Olaizola Azpeitia eta Legazpitik. Aurrera!
Beitiarra da, bigarren bikote dantzaria. Igo daitezela holtzara Nora Aizpuru eta Iker Zabala.
goazen bada, 3. bikotearekin, Oriotik datoz, eta Bidatz Manterolak eta Jon Alkainek osatzen dute. Aurrera! epaimaiak puntu guztiak
batzeko zain gaude, hurrengo bikoteari paso eman aurretik, izan ere, irizpide asko hartu behar dituzte kontuan, pausuak, besoak, espazioko mugimendua, alderdi artistikoa, melodia, erritmoa eta akatsak besteak beste. Orain bai, prest gaude, laugarren bikote dantzariari paso emateko. Bergaratik datoz, Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo.
Goititik dator, 5. bikotea, eta prest daude dagoeneko Laura Bastida eta Ekain Uzkudun.
ez dira falta, txapelketa osatzeko, eta beraz, igo daitezela Oltzara, Jone Arriaran eta German Aramburu Azpeititik.
hurbiletik, gertutik, lezotik datorkigu, 7. eta azken bikotea. Igo daitezela ahultzara, Ane Jaunarena eta Endika Osa.
bukatu da beraz saio puntuagarria eta dantzariei berehala eskatuko diegu epaimahaiak puntuak eta batzen dituen bitartean holtzara berriz gertura dadin, baina bitartean eskerrak eman diezazkiegun hasteko eta behin txistulariei eskaini diguten errepertorio zabalagatik, Ereintza elkarteko txistulari taldeari. Ereintza dantza taldeari ere 75 urtez txapelketa antolatzeagatik, ez baita zifra makala. Eta dantzariei ez ezik, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarrari gaur eta beti hemen egon direlako txukun puntuak bildu eta dena antolatzen. Beraz, mila esker denei, zuei ikuslei ere, eta orain bai, epaimahaiek puntuak batu bitartean, dantzariei eskatuko diegu holtzara igotzeko. 7 bikote izan direnez, lehen 4 bikoteek fandangoa eskainiko digute. Beraz, nahi duzuenean, igo zaitezte, Ego Aizpuru, Irati Olaizola, Nora Aizpuru, Iker Zabala, Bidatz Manterola, Jon Alkain, Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo. Zozketak erabakitako ordenarekin jarraituta, azken 3 bikoteen txanda orain, haiek arina eskainiko digute. Igo daitezela Laura Bastida, Ekain Ozkudun, Jone Arriaran, German Aranburu, Ane Jaunarena eta Indika Osa.
epaiak sariak banatuko dituzten ordezkariak holtzara, Errenteriako udalaren izenean, Aizpea Otaegi alkatea, txalabero bat. Ereintza elkarteko Jone Idiazabal Garmendia, eta Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarraren ordezkari, Estela Atorra Sagasti. Gaztetxoen mailan ez bezala, oraingoan 4 sari banatuko ditugu, eta 4. banatzetik hasiko gara. Beraz, gehiago luzatu gabe, udaleko ordezkaria Aizpea Otaegik banatuko du saria, 150 euroko saria. Ane jaunarena eta Endika Osarentzat, Bikote Lezoarrarentzat. Zorionak bikote, eta goazen 3. sailkatuekin. Ereintza elkartearen izenean, Jone Idiazabal Garmendiak eskainiko die saria, 250 euro, eta garaikurrak. Eta bikote 3. saria irabazi duen bikotea, Bergararra da, Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo. Zorionak bikote, goazen 2. sailkatuekin. Errenteriako udalaren izenean, Aizpea Otaegi alkateak banatuko die, 300 euroko saria, baita garaikurrak ere. Eta 2. saria irabazi duen bikotea, Azpeitiarra da, Laura Bastida eta Ekain Uzkun osatuta. Zorionak eta iritsi da Errenteriako dantza solte txapelketako irabazlea jakiteko momentua. Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarraren izenean eta epaimahai buru izan den Estela Atorra Sagastik emango die saria, 400 euroko saria, eta Potx zeramikako kideek egindako oroigarria, baita Gaztelu ostatuan bikotekide bakoitzarentzat 2 gastatze menu eta txapeldunen txapelak ahaztu gabe noski. Beraz, sari mardulau lehen postuan sailkatu den bikotearentzat. Azpeitiarrak hauek ere Jone Arriaran eta Germán